Ongi etorriak gaurko bideora. Gaur ikusiko dugun izango da nola mailakatu ahal dugun ikaskuntza gelan dagoen dibertsitateari arreta egokia eman ahal izateko. Adibidez, hasiko gara liburu honen egilea den Carol Ann Tomlinsonek egiten digun proposamena. Ekualizadorearen irudia nahikoa adierazgarria da. Orain ikusiko dugun moduan, hainbat parametro aztertu ahal ditugu, nolabait maila desberdinak sortu ahal izateko. Adibidez, lehenengo parametroa izango da edukiak. Edukien kopurua eta sakontasuna kontutan hartuta, adibide honen bidez ikusiko ditugu bi mutur, eta aukera batzuk sortu ahal ditugu bi mutur hauen artean. Adibidez, frantziar iraultza aztertzen ari bagara, ikasle batzuk oinarrizko kausak baino ez dute aztertuko, baina beste ikasle batzuk ondorio politiko eta sozialak analizatzeraino ailegatu daitezke. Beste parametro bat izan daiteke abstrakzio maila. Adibidez, bullyingaren azterketa egiten badugu, batzuk egoerak deskribatzera bakarrik mugatuko dira, eta aldiz beste ikasle batzuk gertaera hauen eragile psikologiko eta sozialak aztertzeraino ailegatu daitezke. Hirugarren parametroa izan daiteke egituraketa. Zenbaterainoko gidaritza behar da atasa bat aurrera eramateko, adibidez, ipuin bat egin behar badute, ikasle batzuk txantiloia betez sortuko dute nolabait ipuinaren garapen hori, eta beste ikasle batzuk aldiz modu askean sortuko dute ipuin hori, inongo txantiloierik gabe. Beste parametro bat izan daiteke ze autonomia daukaten ikasleek. Adibidez, ikasle batzuk taldeka edo bikoteka lan egin behar dute, pausoz pausoko jarraibideak erabiliz. Beste ikasle batzuk aldiz, askoz autonomoak direnak, banaka lan egin aldute, eta haien esku gera daitezke erabakiak hartzea nolabait bere ikaskuntza prozesua garatu. Beste parametro bat izan daiteke erritmoa. Ze gauzatze denbora behar duten atasa bat aurrera eramateko. Ikasle batzuk jarraipen estua behar dute eta agian hoiei esan aldie gu aste baten entregatu behar dutela epea. Eta oso denbora sekuentziazio zehatza eukiko dute. Beste batzuk aldiz, egutegi propioa garatu ahal dute eta bi astetan zehar garatu ahal dute. Beste konplexutasun maila bat garatuz. Beste parametro bat. Ze eraldaketa maila edo ze transformazio maila eukiko duten. Posiblea da, fotosintesaren gaiarekin ari bagara, gaiaren laburpena baino ez egitea ikasle batzuk, eta beste batzuk aldiz horma irudia edo aurkezpena garatu beharko dute. Eta amaitzeko baliabideak. Ze baliabideak, ze materialak beharko ditugu? Izan daiteke testu moldatu bat aurkeztea piktogramekin lagunduta, edo artikulu zientifiko erreal bat erabiltzea. Ikusten duzunez, parametro bakoitzarekin muturreko kasu adibide bi eman ditugu, eta bi muturren artean pertsona bakoitzak modulatu behar du ze beharra daukan. Beti erronka izan behar du, hau da, esfortzu bat eskatuko dio zerbait, atasa. Izan behar du, baina erronka hori lorgarri izan behar da. Zertarako? Atasa lortzen duenean, arrakasta horrek motibatu eingo duelako ikasten jarraitzeko.
Horrela, barne motivazioa elikatu egingo dugu. Eta gogotsu jarraituko du ikasten ikaslea. Espero dut, pizkat argiago edukitzea ikaskuntza beristeko ekualizadoraren erabilera. Orain bakarrik falta da, zeuen jakintzagaiak hartu eta ikustea nola aplikatu ahal duzuen hau zeuen atasa edo ikasegoretan. Animo, ahal duzu eta!